Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo lagunak, ongi etorri Pirinioak Bialde saiora. Alfredorekin gaude, soro gainean. Aurkeztuko duzu zure burua eta toki hau, zer den azaldu. Alfredo naiz, Iruñakoa naiz eta soro gainen lan egiten dut orain dela 3 urte, gutxi gora bera. Eta zer da Sorogain, edo ze toki da hau? Sorogain da leku bat, udan etortzen diren abereak, uda pasatzeko eta hori. Eta gero aterpe bat dago, eta barbakoa batzuk hor berago, eta hori da gutxi gora bera Sorogain. Eta hemen duzue aterpea, eta ere, taberna txiki bat, ez? Bai. Eta zer egiten duzue, ona dator jendea, ez? Bai. Zer motatako jendea dator? Denetari turistak eta mendizaleak, eta hori, gehienak. Eta hemengo jendea ere bai. Hemengo jendea baita etortzen da. Eta zer eskaintzen duzue? Aterpea eta bazkariak? Bai, bazkariak eta edaria eta... Eta hemen inguruan, ona lotara etortzen den jendeak, zer egiten du gero hemen inguruan? Normalean dira, joaten dira, edo menditik ibiltzea. Gerre 11 egiten duten jendea, etortzen da, eta gerre 225 orain dela 2 urte markatu zuten, eta jende asko pasatzen da ere bai. Beraz, bereziki ona etortzen den jendea dira mendizaleak? Bai. Mendizaleak eta gero herrikoak eta gehiago tabernagatik eta paisaiagatik, ez? Eta nola hasi zinen hemen? Noiz hartu zenuen, esan duzu duela 3 urte, ez? Bai. Nola hartu zenuen erabakia? Nekatuta nengoen Iruñan bizi eta hau atera zen eta hemen gaude. Eta bizitzara hemen ondoko herri? Hemen. Hemen txe bizitzara? Bai, solo gainen bai. Eta nolakoa da? Udan gogorrago, zere jende asko etortzen da eta hori, baina neguan oso lasaia eta... Eta nahiago duzu hau Iruña baino? Bai, oraindik bai. Momentuz ez zara nekatu orduan. Hori da. Eta hemen, nolakoa da zure egun bat, adibidez? Zer lan izango dituzu lan desberdinak hemen egiteko? Bai, goizean gozeria eman, eta gero jendea joaten denean, garbitu aterpea, eta gero taberna eta sukaldea eta... Zuk ere eramaten duzu sukaldearen guztia? Bai, orain kamarero bat daukagu. Udan bakarrik, ala? Bai. Eta, bai. Eta zuk bazenuen lehenagoko prestakuntzaren bat, ala? Ez. Gustatzen zaizu sukaldatzea eta hori, baina, eta nire lehenengo lana, 6 urte nituenean, taberna batean zen, baina, hilabete bat edo... Beraz, etorri zinen ona eta joan zara pixkanaka moldatzen, ez? Hori da, bai. Eta jakingo zenuke esaten gutxi gora bera, zenbat jende pasatzen den hemendik? Ez dakit... Aterpetik? Bai. Igual 500 pertsona urtean edo, ez dakit, Eta zenbat logela dituztu edo, nola dago? Daude 10 logela, 2 pertsonentzako, 12 pertsonentzako ere bai. Osea, 2 pertsonakoak eta 12 pertsonakoak? Bai, 2 eta 12 artean. Bale, denetariko gelak. Eta gehien bat etortzen den jendea, nongoak dira edo? Mundu osokoa. Bai? Bai. Eta nola aurkitzen dute toki hau edo? Gerre 11 egiten dutelako, eta hemendik pasatzen duelako, bai. Eta ez duzu ezakit nazionalitateren bat etortzen dena gehiago edo? Gaur alemaniarrak igual, eta bai alemaniarrak. Eta baduzu harremana, ezakit beste aterpeak eramaten dituzten jendearekin hemen inguruan? Ez. Ez duzu inor ezagutzen? Ez, hurrengo
etapa, urrengo Gerre Hamaikako etapa, hor dago landetxe bat eta berarekin hitz egiten dugu asko, egunero ia. Beraz, bai baduzuen hori? Jendea joaten da mendikara edo handik onera etortzen da. Orduan baduzue kontaktu hori da. Eta adibidez, iparraldeko aterperen bat eramaten duen horretekin? Ez, iparraldekin oso gutxi. Orduan ez dakizu hango egoera nolakoa den, ez? Esan nahi dut. Han aterpe bat eramatea uste duzu dela desberdina, hemen eramatearekin konparatuta? Pues ez dakit. Ez zenuke jakingo esaten, ez? Eta gustatuko litzaizuke igual ezagutzea hango egoera? Bai. Uste duzu, ez dakit, desberdina zerbait egongo dela desberdina edo igual beste modu bat antolatzen direla? Bueno, azkenean Frantzia territorioa edo Frantziako territorioa edo hemengoa gauza ezberdinak daude eta baina, bueno, ez dakit. Ja, baina azken finean aterpeak. Bai. Eta orain, bukatzeko, aukera izan da adibidez, ezakit, bankan landetxe bat edo gestionatzen duen norbaiti mezu edo galderaren bat bidaltzeko, zer esango zenuke? Ezakit, baduzu kuriositateren bat horrela? Ez dakit, pentsatu beharko nuke. Ez dakit, Ez dakizu bururatzen? Ez. Bintzat, bueno, igual ezagutzea nola egiten duten lanan edo... Bai. Eta konpartitzea esperientziak, ez? Bai, orokorrean, bai. Bale, eskerrik asko, Alfredo. Zuei. Egunan? Bezuri? Zure burua aurkezten aldi guzu? Ni deitzen ez Irigoyen Jean-Pierre. Inizaka gauzapezan ez 2004 ez geroz. Eta... Hemen sorturik, nola hartu duzu hauzapezgoa? Hemen sortian ez. Hauzapezgoa hartu dut eta ene haintzineko hauzapeza zendu zen, eta haren ondotik hartu nien hauzapezgoa. Lagunek eta orduko Txilian lagunek pusatu nien duten, eta hola hartu hauzapezgoa. 2004etik, beraz, ze esperientzia bauzu hauzapez bezala, ze kondatzen aldi guzu, edo zer dituzu zure bete beharrak edo betekizunak? Hine bete beharrak eta inahala herritarren zerbitzatzea inahala ontsa, txeatzen ez, ez dakit beti ontsa egiten duanez, inahala ontsa zerbitzatzea eta proiektu eta horien eta antzaztea eta sustut diruen biltzea. Gure... Funtsa edo dirua zenbateko aurrekontua du horako herri batek eta herria pixkat aurkezten aldi guzu, zenbat biztande, zenbaten hemen? Hain izan lagira ehonte egiten eta 10 bizitzale eta hemen aktivitate bat egandiena laborantza da. Laborantxan bagira hori etxalde basa eta dira etxalde gotorrak eta handiz gehienetik eta tresnatiak eta laborantza bizikuntza martxan da. Ibatu 3 enpresa, 2 enpresa garraioak eta bestia argintzako enpresat. Eta batu administrazioa laborantza gamera, 2005 dioz, hor plantatia dena. Eta animazioa hartzen du herriari, nahitez, eta herria zautarazten. Eta badira 15 langile, eta lana badote. Hor aipatu zu laborantza ganbara, administrazio bezala, beste administrazio horik bada herriuntan edo... Ez da beste administrazionik, ez. Nora joan behar da hemen administrazio batetara joiteko Urbilena edo... Urbilena Doniane garazi, gio Baiona eta Baionatik gio Paue. Ados. Herria aurkeztu diguzu, zer dira berba herriaren ahuleziak eta berba ere puntu positiboak edo... Ahuleziak ere diru mailean nahi hauzu herri pobrea da, ez du eta diru sartza handik. Hori, eta gero ahanteilak hemen goxoki bizigira eta tranquilitatean eta hori guztian bizigira eta denek elgar haitzen du eta goxoki bizigira. Erronka nagusi bezala ere dirua errango zinuke, diru beharretan beti... Beti, badu aniz proiektu, diru guti.
Proiektuak adibidez, proiektu bat aurkezten aldi guzu, eraman duzien bat, edo? Proiektua baten finitzen ari gira, eta herriko sala bat indu hemen, eta kasik finitia du, eta beste proiektua bat du eta apartamendu baten egiteko xedea. Eldun, utatiko itik, ez dakit, beti ekipa bera izan denez, eldun orte eta azkak eldu egitera. Eta ondoan, inoke beste proiektu handio bat, eta gazten dako nahi inokez eta erran behar da inizan uste eskolerriko herri bakarra da erragotei gabe, eta aurretzei nahi inuke erragoteatein aterbeatekin edo gazten dako. Proiektu larria da, herritibian entzatu, beti beko kontsilia bali bada, antxeatako gira lauren jutik ezartzen. Arraboturik ez da inizen? Zergatik? Leheno bazen, eta gero erragotegoa inazen eta lurra privatua zen, eta jabiak berietu zen biztan da, eta ordean geroztik ez da erragoteik. Ados. Mugaz bestaldeko egi batzuekin, mauzi harremanik? Harremanak, jendegoen gaztek eta bauzte harremanak. Herriko etxeak berak ez du, ofizialki ez du harreman handik. Eta uste duzu egiten alditzatekela edo? Dena posible dira, egiten alda. Zer dira arazoak berba egiteko, zer da? Ez du, nahi hauzu, ez du komunikazioneik, beste eskualdekoekin, onokoan ez du harremanik. Sortu behar da edo... Ados. Azken hitz bat bezala, bestaldeko eri onera etorgarazteko, ze mezu pasarazten altzinuke, zer irraiten altzinuke, gogoa emaiteko inize bisitatzeko? Inizen bisitatzeko, gogotik errez egituko dugula. Eta nahi hotela, etortzen alde lagunat. Eta gogotik errez egituko dugula. Eta beti aberastasun bata izain da, eta zautza egitea, eta bestaldekoekin harremanak sortzea. Ados, ebe mila esker. Dozutaz, nik zuri. Kaixo, Joseba. Kaixo. Aurkeztuko duzu zure burua? Bale, Joseba Martinez Rei naiz, Auzperrin bizi naiz, Aurizberrin, guk erraten dugu Auzperri, baina kartelean jartzen du Aurizberri. Eta, 30 urte ditut, udaletxean nago, EH Bilduko zinegotzia naiz, eta nire ogibidea sukaldari da. Sukaldaritzan egiten dut lan, eta hola bizi naiz, ez dakit. Eta zenbat denbora daramazu udaletxean? Urten izango baina, aurreko legealdian hasi nintzen, beraz 4 urte eta legealdi honen hasiera. Eta nola erabakitzen nuen hortan sartzea? Gazte-gaztetatik beti izan dut oso ikusmira politikoa gauzak egiterako orduan, ez? Oso gaztetatik beti injustiziak eta olako gauzak ez zitzaizkiten gustatzen, eta beti bai gazte asanbladan herrian, o gaztetxean edo gauza ezberdinetan beti izan dut inkietu ezberdinak, eta orduan niretzako pauso natural bat izan duzen, errantzi daten eta prest, eta orai honetan. Eta ze programarekin edo aurkeztu zineten, edo zeintzuk dira zuek ze puntu proposatzen dituzu hemen? Puntu ezberdinak daude, ez? Baina gehiena izango zen alor soziala askoz gehiago lantzea, orai baino askoz ere gehiago lantzea, gero landa garapena ere sustatzea bere bertiente ezberdinekin, gero komunikazio erramientak, adibidez interneta eta olako kontuetan aurrera pausoak ematea, eta bai efizientzia energetikoan, eta nolabait autoekoizpen eta autokonsumorako bide horretan.
eta hortaz aparte ere zonalde mailako planteamenduak egitea, ez Baiara bakarrik, baizik eta zonalderako. Zergatik, gure Baiara oso txikia da, biztanle gutxi gara, eta uste dugu zonalde mailan indarra egin genezakela, eta pasaden legealdian horre izan zen Pirineoko maila, eta aurrera pauso politak eman ziren, parlamentuarekin ere ponentzia bat adostu zen, eta hortan kokatuko nuke nik ardatz nagusiak. Eta zinegotzi bezala, zeintzuk dira zure betebeharrak? Zeintzuk diren, bakoitzak izango ditu bereak, baina enetako jendearen beharrei nolabait erantzun bat edo konponbide bat eman, gero justua izatea ez edukitzea nolabait tratu desegoki bat edo nolabait batzuentzako tratu bat eta besteentzako beste bat, eta egin batean ere etorkizunerako Baiara hori diseinatzen laguntzea, ez? Zer nahi dugu, nola nahi dugu, norekin, eta galdera horiek, ez? Eta pixka bat, koherente izanik, jardun horretan aurrera pausak ematea, besterik gabe. Eta orain arteko esperientzia nolakoa izan da? Nola baloratuko zenuke? Denetarik dago. Nik 4 urte pasa ditut oposizioan, eta egiarran niretzako zaila izan du da, baina asko ikasi dut ere, ez? Orduan, gazi gozua izan daiteke, baina, gauza asko ikasten dira, ulertzen duzu nola funtzionatzen duen Baiara bera, instituzioa bera, ze behar dauden, zertara ezin zara iritsi naiz eta nolabait boluntade guztia jarri, edo gehiengoak izan udaletxean, ez dakit nolabait poderearen ere mailakatze ezberdin hori, ez? Udala, gobernua, Espainia, Europa, aurrekontuak, gauza asko daude, ez? Baina, nire balantzea positiboa da, bigarren aldiz aurkeztu naiz, eta ikusiko da etorkizunean, orai arte indarrak ditugu, baina erran behar da ere, segun eta zenbat involukratzen zaren, indar asko ere xautzen dela eta denbora asko ere, ez? Beraz, zaila izan arren, oraindik prest daude hor jarraitzeko, ez? Bai, nik uste dut hori da pertsonalitatearen arabera, niretzako lehen aipatu bezala txikitatik beti izan dudan ere funtzionatzeko modu bat, eta orai arte behintzat eroso sentitu izan naiz eta gustora egin izan dut, ez? Baina badakit, igual nire biziak helduko dela momentu batera eta errango dut, orai beste gauza batera, ez? Eta nire ikuspuntutik modu asko daude edo aniz daude nolabait zure aportazio egiteko gizartean, ez? Izan daiteke instituzio bat, izan daiteke elkarte bat edo zein gauza, ez? Ez da bakarra, baina bai nolabait estrukturala bada, ez? Nolabait aurrekontuak daude, oraingoz konten eta ikusiko da. Eta hemen nola antolatzen zarete? Ze baduzue udala, ez? Dela Baiarakoa, eta herri bakoitzean... Bai, kontzejuak. Bai, nolabait udalak baditu konpetentzia gehienak, konpetentziak izan daitezke urbanistikoa edo adibidez euskera, aniz daude, ez? Zerbitzu sozialak, 0-3, esan nahi dute aurreskolak, Baiarako eskolak ere, aniz daude. Eta gero kontzejuak badituzte beraienak. Izan daiteke hilerriaren kudeaketa, argindarra, bere kale propioa, komunala, adibidez mendi hauek, inguruko mendi hauek Auzperriko kontzejuenak dira, haiek kudeatu behar dituzte, pentziak ere, eta azkenean arkitektura hau da, ez? Kontzeju ezberdinak daude, bere kompetentziakin, eta gero nolabait goiti bada udal bat, herri guztiak barne biltzen dituenak, eta bere kompetentziak ere nolabait dituenak, ez? Pixka bat goran dagoela. Eta udalean zenbat pertsona zaudete? 7 zinegotzi gara, bai. Zetaz, hau ratioen, biztanle ratioen arabera banatzen da, eta guk 800 biztanle gara, goiti behiti, eta beraz 7 zinegotzi. Eta Auzperriren inguruan, ez dakit, ze datuak eman ditzazkezu adibidez? Herria ezagutzen ez duen jendeari? Auzperri badago kokatua Erroibarren iparraldeko eremuan, mugatzen du Auritzeko herriarekin eta Artzibarrekin ere, eta da Baiarako herririk handiena.
250 eta 50 biztanle inguru izango dituzten txoan, eta bueno, hainbatean, herri handia izanik, handiena izanik, zerbitzu gehien dituena, adibidez liburutegia edo aurreskola, ez dakit, gero okindegia badu, taberna ezberdinak, eta hemen baditugu herri batzuk ez dituztenak 5 biztanle, imaginatu. Orduan, Baiarandako ere bada herri handi bat. Batzutan egiten dugu Berrometan metropolia, baina esan nahi dut 250 biztanle ditu, baina zonaldean Auritz eta Uzperri izanen dira herririk handienak. Eta zeintzuk uste duzu direla etorkizunari begira erronka nagusiak? Netzako despoblazioarekin amaitzea. Eta Nafar gobernuari eta gobernuei erakustea nolabait oreka territorial horretan ez badute aurrera pausoak ematen, nolabait lortuko dugula edo ondorioa izango dela landa eremuak hustutzea eta hiriguneak nolabait metatzea, ez? Eta horrekin exodo bat eta nolabait landa eremuen nolabait abandono bat edo. Eta hortan zerbitzuak ere mantentzea, ez? Esan nahi dut, despopulazioak ekartzen diguna da zerbitzu batzuk ezin direna mantendu eta batzutan nolabait oso basikoak direnak, adibidez osasuna, nolabait hezkuntzan ere edo irakaskuntzan arazoak ditugu irakasleak lortzeko edo aulak betetzeko, sikiera, ez? Orduan, gauza guzti horiek oraia arazo bat dira eta etorkizunean gehiago, ez? Horregaitik oso importantea iruditzen zait, ez bakarrik niri, ez? Zonaldean hor mugimendu oso potente bat egon izan da, nolabait Pirineo mailan argi erakusteko edo zerbait egiten da edo zail izango da gaur egun ezagutzen dugun Pirineo hori mantentzea, ez? Beraz, uste duzu egin beharko litzatekeela zerbitzuak bermatu, ez? Bai, modu asko daude, ez? Baina gehien bada oreka bat bilatzea, esan nahi dut, ezin du pentsatu gauzak metatzeagatik nolabait ratioetekin esan nahi dut. Zuk Iruñan jartzen baduzu edo zein gauza, argi dago jende askori emango diozula zerbitzu, ez? Baina ze gertatzen da, ez badituzu landa eramuetara zerbitzu horiek ekartzen, azkenean jendea ez da hemen bizi, ez da hemen biziko. Orduan azkenean lortuko duzuna da, zerbitzu guztiak metatzea hiriguneetan. Orduan hori gertatzen ari da ez da bakarrik hemen, Lizarraldean gertatzen da, Usu eta toki horietan ere, Baztanaldean ere gertatzen da, eta gero eta gehiago. Nolabait kapitala metatzen duzun momentuan, zerbitzu guztiak horren inguruan, ez, metatzen dira. Orduan nik uste dut hor ikusmira bat behar da eta zentratu gehiago jendearen bizitzan eta ezain bertze etekinetan eta ratioetan, ez? Eta modu horretan bermatzea, benetan bizi altzarela nahi duzun tokian, edo behintzat posible duzula. Ezin dena izan da, ezin bizi izatea zure herrian edo ez duzulako zerbitzurik, edo inork ez dizulako bermatzen etxe bizitza bat, edo ezin duzulako lanpostu bat aurkitu. Hori azkenean, erantzun bat eman bartzaio, eta nik uste dut kasi edozein sigla ikusita politikoki denek ulertzen duten zerbait dela, ez? Eta inguruko beste baiaretako zinegotziak edo ezagutzen dituzu? Bai. Harremana badago zuen artean? Bai, azkenean hemen gutxi gara eta ezagutzen gara gehienak. Eta adibidez Artxibarko alkatea eta zinegotziak ezagutzen ditu, eta Ezkoakoak ere, Orozbetelu, Zaraitzu, Erronkariko herriko, Erronkari barreko herriak, Zaraitzuko herriak, Azkoako herriak, Luzaide, Orreaga, Auritz, guzti hauek eta gero bertze batzuk, Esteribar, Baztan ere, azkenean nolabait harremana bada eta gero mankomunitateak eta badire bertze nolabait entitate batzuk, azkenean harremana ematen dela. Eta esango zenuke zuen egoera dela desberdina? Pirineokoa da oso espezifikoa. Adibidez Baztanekin alderatuta edo Esteribarrekin alderatuta ezberdina da. Zergatik, gure orografia da oso espezifikoa, gure klima ere, segun eta ze urtaroan etortzen zaren, oso argia da, hemen azkenean Pirineoan bizi gara, negua da, eta neguan segurazki elurra izango genukeela, hola,
Eta baztan ezberdina da, adibidez, baxuxeago da, herriak nolabait klima epelagoa du, gero hobe konektatuta dago, Esteribarra adibidez Iruin herria oso gertu du, industriak ere hor ditu, eta agian beste arazo batzuk izango dituzte, guk ez ditugunak, baina diferenteak dira. Eta gero adibidez, Prepirineoan adibidez garia ekoizten da, beste motako landa dago, hemen adibidez gehiena abeltzaintza da. Hemen ez duzu ikusiko garirik, ez duzu ikusiko lako ekoizpenik, gehienak dire, bereak, ardiak, behorrak, behiak, eta holako gauzak, ez? Eta gero turismoa ere, gero eta gehiago, ez? Bai Iratigatik, Donaiako ebidea, eta badire gero elurra, belagua, eta badire gero eta atraktibo turistiko gehiago ere, ez? Beraz, esango zenuke egoera desberdina dela, baina konparatzera ausartuko zinateke? Bai, segun eta zerekin, erran nahi dut, konparazioak batzutan dire nahiko maltzurrak. Eta ikusi beharko zen nola, baina nik datuekin adibidez, bai konparatu genezake. Adibidez hemen zentxoa ikusita, Pirineoak igual izango ditu 5.000 orotara erran nahi dute, Ronkaritik hartuta, Onaino, Luzaide eta Bertze Baiarekin hartuta izango ditu orotara 5.500 biztanle. Baina guk badakigu errealki hori dela zentxoan dagoena. Jendea ez da hemen bizi, orduan. Guk badakigu errealki garela iaia erdia. 2.700 izango gara. Pirineo guzian, eta hori lurre eremu bezala da, Nafarroaren 1,6 hola bada. Oso datu potentea da. Orduan, hori adibidez baztanen ez da pasatzen. Orduan, gertatu daiteke, baina gertuago dago, gero Gipuzkoa ere gertuago du, nolabait nukleo ezberdinak daude, herriko eskorrak badaude, hemen herri txikiak dira denak. Orduan, segun eta esan dizute, segun ze konparatu nahi duzun? Hori da, segun ze arlo konparatu nahi duzun, hemen guk adibidez kontaminazio aldetik oso ongi gaude. Ez dugu industriarik, ez dugu jaire, esan nahi dut, izango gara Nafarroko birika, baina bertze aldagai batzuekin, hori da. Eta adibidez, iparraldeko herriekin baduzue nolabaiteko harremanik? Bai, hemen nolabaite beti egonda. Azkenean fazeriak edo lur komunalak konpartitzen ditugunean, beti harreman bat ematen da. Guk adibidez Erroibar bezala badugu, nolabaite muga egiten dugu baiara ezberdinekin eta iparraldean ere toki ezberdinekin. Adibidez, Baigorriko Aranan, Urepel, Esnazu, Banka, Aldude, eta gero baita ere badugu lurre eremu bat txangoa duena izena, Zize eta Bertze zonalde horrekin ere harremana duena. Orduan instituzionalki harremanak ditugu, eta gero nolabait bere garaian adibidez kontrabandoa ematen zela eta guzti hori harreman asko bazen jendearen artean, nolabait bi aldeetako jendearen artean, eta gero galdu zen eta orain berreskuratzen ari da berriro. Nolabait egitasmo ezberdinak martxan jarri ziren, adibidez Sorgaineko festak, hemengo eta nolabait hegoaldeko eta iparraldeko gazteak antolatzen dute, eta jaztak izan bat urte martxan dagoela, eta oso polita da, ezagutzen dugu bertako jendea, ez? Baigorri, Donibane Garaziko jendea ere ezagutu izan dugu. Eta udaletik saiatzen dira harreman horiek bultzatzen? Ez pentsa ere, esan nahi dute, harreman bat dago, eta asko markatzen du hori gehien bate aberen marka azkenean da, zerbait egin izan dutena betidanik, eta ere arazoak sortu izan dituenak. Zergatik, lur eremu bat dago, eta abeltzain ezberdinek bere ganadua sartu behar dute. Orduan, hemengoek ez dute nahi bertzeak sartzea, eta hangoek nahi dute gehiago sartu. Eta hor, tratado bat dago, ez dakit zen garren urtetik, eta hor, harremanak beti daude, baina beti nolabait horri lotuta. Eta beti gonbiteak ere badire, eta kortesiak adibidez Urepeleko zikirora beti gonbidatzen gaituzte, eta joaten gara, eta haiek etortzen dira baiaren eguneratonat, eta igual zikiroren batera, edo olakoak egoten dira, baina nolabait kortesiazkoak. Ez dago ere sustatzen duen zerbait berexia, baizik eta normalidade batean planteatzen den nolabait egitasmo ezberdin. Eta adibidez, bankako alkatea edo zinegotziak ezagutzen dituzu?
Beitu, bankako zinegotziak ez dakite ezagutu nuen, baina nire kabuz bere zeran, eta zinegotziak herrietakoak, porque hor badire herriko etxeak, eta gero dago baileko presidentea. Eta guk badugu harremana baileko presidentearekin, Michel du izena, Urepelekoa da, eta herrietako zinegotziak edo ezberdin funtzionatzen du bertan, eta baten bat ezagutu izan dut, baina orai ez dakite baden edo ez den, arra nahi dute... Baina ez duzu ezagutu zu zinegotzi zailako. Ez. Eta, bueno, bai egintzela bere garaian alduden, egiten dute, bi urtero egiten dute feria bat. Eta gai ezberdinekin. Eta duela 2 urte, uste dut, edo 3 urte, agian 4, ez dakit. Egintzen gaia bazen mugaz bertzaldeko harremana. Eta bertan egon nintzen, eta bueno, interesgarria izan zen, bildu ziren Egugiko alkatesa, Auritzeko alkatea bera ere antzen, eta bankako alkatea, eta interesgarria bazen ere zergatik batzutan ez garen biltzen, edo zergatik sartu gara errutina batean, esaten izu normalidade horretan, betidanik egon du dena, eta ez gara joaten pixka bat aratago. Agian guztien ez dakit onerako, esan nahi dute, agian hobenkuntza batzuk lortzeko baiararen dako, edo besterik gabe harreman hobeagoak izateko, batzutan, ez dakit. Eta uste duzu etorkizunean elkarlan gehiago egon daitekela zuen artean? Egon bai. Gero da, segun ze interesak mugitzen diren. Eta segun ze ikusmira dagoen. Hor sartzen gara gai politikoetan ere. Batzuk pentsatzute han dagoena han dago, eta guretzako, niretzako behintzat, niretzako bizilagunak dira, bertze baiara hori bezala, ez? Horrek bidez joan naiz bizikletan ibiltzera eta Urepelera jaitsi naiz. Eta gero handik igo eta Arnegira jaitsi naiz, orduan nik ez dut ikusten beste toki bat bezala, urruti bezala, ez? Eta hori da bakoitzaren ikusmira, bakoitzaren planteamenduak, eta bueno, nik badakit, baiara batzuen artean badaela harreman oso ona, eta beste batzuen artean ez dago kasi harremanik, edo justo estrikto, eta tokatzen dena, eta fuera. Orduan, hori... hobetu daitekela, beti hobetu daiteke. Gero zaila da ere batzutan, baina, bueno. Eta orain bukatzeko aukera izan da mezu bat bidaltzeko, adibidez bankako zinegotzi bati, zer esango zenioke, edo galderaren bat izango zenuke, ez dakit? Ez dakit, nik zinegotzi bezala beti esaten dut, ez? Zer egingo nuke, nolabait, nire baiarako bizilagunei bizia hobetzeko edo behintzat hortan ahalegintzeko, ez? Eta nik uste dut edonork edo edozein zinegotzik hori egiten duela, ez? Nik aldetuko niona bankakoari, eta zer ikusten duzu gure zonaldean, ongi egiten dugula, eta martxan jarri dezakezula bankan, ez? Edo bertze banka aldude Urepel edo Baigorri Aranean, ez? Eta nik nolabait berdin pentsatzen dut, ez? Nik badakitan badeutela zera batzuk oso positiboak eta nola ekarriko nituzke onat, ez? Eta nola egin duten, ez? Bata bestean gandik ikastean niretzako beti oso positiboa da, jakinda, lur eremua nahiko antzekoa dela, egia da haiek pixka berago daudela, altitudean, baina beti ikasi daiteke metodologian eta holako gauzetan, ez. Mila esker, Joseba, gurekin egoteagatik. Bale, eskerrik asko zuei. Horrengora arte. Egunon? Bai, egunon, bai. Ire buru aurkezten aligu, izena, bizena eta kargua? Bai, nire itzen hauk Iker Elosegi, eta hemen Euskal Herriko Laboratza Ganbaran hainuk lanean, azken 11 urtetan, eta hemengo koordinatzailean hauk. Ados, beraz, zer da koordinatzaile lan postua, eta berba Euskal Herriko Laboratza Ganbara ere aurkezten aliguzu? Koordinatzaile lana da batzuek zuzendari deitzen dute, guk araztuko horreiten, hemen bat dira laborariak eta nagusia direnak, eta ni nauk laborari eta langileen arteko artekari bezala, gauzak martxarazteko eta ideia berriak sortzeko eta dinamika hau eta aintzinarazteko. Ogoi langile egituk. Eta Euskal Herriko laborariek sortu zuten, duela hoi kasik 15 urte. Izan zen apustu bat, pario azkar bat, hemen iparraldean eta laborantza herrikoiaren garatzeko tresna indartsu baten sortzea. Duela 15 urte. Eta hemen datuz joan da, gure lan ekipa, orai 21 langile ari gira,
gero eta gehiago laborari heldu dira gure etxeuntarat, gure zerbitzuen bila, gure laguntzaren bila eta bar, eta beraz ari gaituk azken 15 urteetan garatzen, lekuan izetatik anitz ikusmen sortzen duen laborantza mota hau. Ze zerbitzu proposatzen duzie laborarieri edo? Hemen laborantzako edozoen gai lantzen dugu, eta laborariak konkretuki aholkularitza teknikoa izaten da, bai hezkuntza mailan, bai belar mailan, bai antolaketa mailan, bai juridiko mailan, bai instalatzeko, bai transmisio bat egiteko, bai mendiak kudeatzeko, zerrenda izigarri luzea da. Bilakatu gira azkenean Ipar Euskal Herri honetan egitura baitezpadako bat, garrantzitsua dena, eta gure nahia da beti laborantza herriko eta iraunkor ditzen dugun horren garatzea. Etxaldetan, antolaketa mailean, erakunde publikoetan, alden leku guztietan hortan egituko. Ados, ire lanbidera berriz etortzeko, nolaz aukeratu duk lan hori, ze behar da lan hortan aritzeko, zer dira ere puntu positiboak eta behar negatiboak? Bai. Zer behar den aztakiat, nik aipatzen aldiat zer dutan. Nik inaditiat biologiako ikasketak universitatean, eta hortik lan da, eta ingenieur agronom eskola batetik pasatu nauk. Eta beraz segidan hasi nauk laborantza sailean lanian. Hau duk ene laugarren lantokia. Nago izan nauk laborantza eskola batean, erakasle, izan nauk kooperatifa batean, eta izan nauk Chambre d'Agriculturean, Pauekoan, lanean nire lehen ofizioa, aspaldian. Eta beraz, nik hor gustuko dutena izigarri Euskal Herriko laborantza gambaran, da lehen aldia da, hori bizitzen dutena ere bai, sinesten duten proiektu baten dako lan egitea. Beste lanetan kontent nintzen, egiten nuenaz ere bai, egin bat hartio eta mementu batzuetan nintzen gehiago bat ere kontent, ez ados. Kooperatifarekin, emandezagun, eskapatu niz Lurberritik, Lurberri asidelarik transgenikoak, OGM-ak lantzen eta pentsatuz hori biziki interesalta zela laborerien dako. Hemen ez dut alakorik bizi, beste sentsuat, bada hildo politiko bat, ze laborantza motan nahi den Euskal Herrian dako, eta horrein izlanean, eta hori placer bada. Placer bada, nunbait militantea bainiz alde batetik ere bai, eta horrek baditu bi ikusmolde alde batetik betetzen zaitu, militantzian lan egitea gauza interesanta da biziki, eta bestetik denbora jaten dautzu hainitz, batzutan sobera, beraz horreka bat atxemaitea ez da beti erretxa, baina bestenaz biziki untza. Ados, lanbidea aipaturik, orain Ultzama aipatuko dugu, Nafarro garaia, Janik ezagutzen oso? Bai, Iruñera joitean Ultzamatik pasatzen niz, aldi horoz. Baina, trufa gutiago eta Ultzama aran bat dela badakit, hango herri zunbait ezagutzen ditut. Denboran banuen familiako otio bat Ultzamatik ez urrun aski urbila, bizi izena ere bai, eta gutiko da bera ikusten dut, bai Ultzama non dagoen eta nora dena. Eta hango jendeekin harremanik bazinuke edo? Ez, hiarran ez dugu harreman zuzenik, ez nik pertsonalki eta ez erakunde bezala hemen, Euskal Herriko Laborantza Ganbara gisa ez dugu harremanik, bai, Ultzamako jendekilan. Ikusten duguna handik pasatzean, edo Nafartarrekin dugun harremanetan da arrunt beste laborantza egoera batean dela, Ultzamakoa. Laborari anitzez gutiago, hemen goarekin konparatuz. Jende aniz joan da irirat, Iruñarat, edan egiterat, eta utzi ditu. Nonbait bere laborantzari buruz zituen eta oinarriak edo erroak, urrunduak bezala ikusten ditugu. Eta Ultzama aintzin badira beste harra batzuk, ahezkoa bezalakoak eta bar, hor harreman gehiago dugu jende horiek ilan, eta ikusten dugu beldurtzen gaitu baita ere, zer norabidean den hango laborantza. Herriak usten ari dira, gelditzen direnak gehienetan gero eta handiagoak eta gero eta produktibistagoak batzuetan, ez denak, baina
beldurtzen gaitu. Egiarran, hango laborantzaren eta laborantzaren gibelean da herriaren biziaren, iatekoaren, paisaiaren eta horren norabideak kezkatzen gitu. Eta ahemanak aipatuzua aizkoekin bazera, zenolakoa eta uste duzu ultzamakoekin ere aheman bat sortzen alda, nolakoa, behar laguntza, aholkularitza ere idekizan alzinukete hangoeri edo za... Gero, hemen hainiza Moñolosen gira, Baso Nafarroan, Garaziko sindikatuko herri bat da, hau, hainiza Moñolose, beraz Garaziko mendi sindikatuak baitu harremanak aezkoako mendi sindikatuarekin ere, juntarekin. Beraz, horren bidez ditugu hango jendeak eta artzainak eta laborariak eta ezagutzen. Gero, guk gure historia nundaik kontatzen dugu. Zendako laborariak sortu duten Euskal Herriko laborantzak nenbara. Eta prest gira kontatzeko historia hori mundu guzian, utzaman ere bai. Aldiz, guk argi dugu gure historia zer da. Jendek azpitik egin duten zerbait. Hien nahikeria izan da hori, hien erronkak identifiatzea, hien apustuak egitea, eta guk historia hori kontatzen dugularik, ez dugu erraiten egizuegu bezala. Erraiten dugu, guk hola egin dugu, eta pentsatzen dugu biziki importanta dela azpitikan sortzea gauzak, hien den behar, gogo eta asmoen arabera. Eta hortan laguntzen bat dugu, gu prest gira beti. Eta bukatzeko, mezu bat, bali mozuango jenderi, erritarreri, pasarazteko, zer litzateke? Mezu bat, hainiz balitaizke, baina bat botako dut, hola gadaturik, egun guziz jaten dugu, gu herri aberatsa izani jaten dugu goizean, eguerritan eta arratsez, batzutan gehiago ere bai, amaiketakoa eta lagoetakoa. Biziki importanta da, konprenitzea, jaten duguna dela girena, eta jaten dugun hori nolakoa den, nola egina izan den ulertuz, dela nahi dugun herri bat, edo nahi ginuken herri bati buruzabiak girela, edo desegiten ari giren herri bat. Beraz, jatea da biziki beharrezkoa, alde batetik, baina gibelean bada norabide bat, zentzu bat. Eta hortan guk pentsatzen dugu norabidea dela edo zoin izan behar, laborantza mota bat, eredu bat behar dela sustengatu, eta utzamako jender, hori pentsaraztea litaikeen mezua. Mezu komplikatua behar da, baina importanta. Mil esker. Hala, deusetaz. Esker arte. Egunon, Nekane. Egunon. Kontatuko diguzu nor zaren zu? Bueno, Nekane naiz, eta ez dakit, nahi duzu irakasle moduan aurkeztea, herri honetako Horizu herriko irakasle ohia, duela urte pila bat etorri nintzen, nire bizitza laboral ia guztia hemen egin dut, eta orain jubilatuta nago. Eta zu izan zinen, hemen klaseak euskaraz ematen hasi zen lehenengoetarikoa, edo lehenengoa? Bai, lehenengoa. Beti herri honetan izan da, hola gogo euskararen aldetik eta euskaltasuna bultzatzeko modu batzuk, eta igual gau eskola bat zegoen, eta gurasoek hasi ziren urte horietan ari naiz erraten 80, 82, hortik gurasoek hasi ziren nolabait haur txikiak euskaldundu nahian, eta sortu zuten ikastola haur txikiendako. Gero ni etorri nintzenean, euskalduna izanik ere, saiatu ginen eskolan, euskara sartzen. Oraingoz garai horietan ez legerik ez ezer, baina voluntate honez egiten genuen gauzak, eta horrela pizkanaka sartu ginen, hasi ginen euskaraz klaseak ematen, eta gero ja ofizialtasuna lortu zenean, hortik aurrera beti euskaraz hitz egin dugu, eskolan ere bai. Eta nola oroitzen dituzu hasierako urte horiek? Bueno, oso alde batetik gaztean nintzela, gogo handiz, jakinduria gutxi, material gutxi, baina, pizkat beste jendearekin hitz egiten, ze metodologiak erabiltzen zuten, ze materialak, pizkanaka, baina ilusio handiz lan egindakoa. Dena den hemen eskola txikia da, ez? Bai, bada unitaria deitzen diren horietakoak, gaur egun bada bi irakasle haurrezkuntzan, bi gela, haurrezkuntzarako bat, eta lehen hezkuntzan, 5. 6. maila arte, beste gela bat.
orain modan gaude, metodologia horrela lagunen artean eta berdintasunen arteko harremanak lantzen diren horietakoak, baina gu beharrez egiten genuen horrela. Eta zenbat ikasle gutxi gora bera? Bueno, taldeak izaten dira 12, 12, gertatzen dena da 5 edo 6 urte egoten direla zurekin, orduan irakaskuntza oso individualizatuta eta bueno, ez dakit ezagutzen duzu bai familiak, bai ikasleak beste modu batez. Orduan irakaslearen eta ikaslearen arteko harremana oso estua izango da, Oso estuak izaten dira, eta gero nik errengo nuke abantaila handia da familiaren hurbiltasuna. Bertan dago, familia, herrian bertan, eta horrez laguntzen du pila bat ere bai. Eta hasieran zu hasi zinenean ere klaseak, eskolak zituen ikasle kopuru berdina gutxi gora bera edo joan da jaisten? Bai, mantendu da. Izan dugu krisialdiak eta bai, urte zail batzuk ematen zuen agian itxiko zela, baina gutxi gora bera mantendu da. Hori bai da, herri hauetan nik uste dut despopulazioa oso gauza larria da, eta horretan bai lan egin beharko zela. Baina, nik uste dut ez dela bakarrik herri honetakoa da zonaldea eta orokorrean mundu, rural deitzen den munduaren arazo handi bat dela. Eta klaseak ematen hasi zinenean hemen, ematen zenituen bai erdaraz eta bai euskaraz. Bai. Eta orain dira bakarrik euskaraz. Orain bakarrik euskaraz. Nola izan da prozesu hori? Bueno, prozesu izan da, pizkanak eta gero, ni egon naiz hemen 35, 37 urte, eta horretan teknika aldatu du pila bat, metodologiak aldatu dire, eta gero sartu dira teknologia berriak eta horrek pauso handi bat eman dizu. Ordan, ez dakit, hasieran ibiltzen ginen ez genuela ez da fotokopiadorarik. Gu prestatzen genuen lanak eskuz, liburutegira joan behar genuen, gaur egun interneterekin, argazkiak, beste mundu bat da. Eta horrekin batera joan da irakaskuntza ere aldatu du, eta gu horrekin batera. Eta zuk, irakasle izateko ikasi zenuen magisteritza, ez? Eta gero euskara ikasi zenuen? Bueno, batera. Magisteritza egiten nuen bitartean, Iruñeko gau eskoletara joaten nintzen, eta gero barnetegiak, eta horrela. Eta ez zenuen inoiz planteatu beste herriren batetan edo beste zonalderen batetan irakasle izatea? Bueno, ez da inerreza joatea nahi duzun tokira, baina bai, nik nahi nuen Pirineo aldera eta lortu nuen hemen plaza. Bai, hori da beste mundu bat, konkursoak eta gauzak eta funtzionarioen mundua da beste bat, baina ni zonalde honetan nahi nuen eta lortu nuen. Eta bada arrazoiren bat nahiago zenuela hemen zonalde honetan? Bueno, familia pixka bat ingurukoa dut, mendialdea gustatzen zait, eta ongi sentitzen naiz hemen. Eta etorkizunari begira, uste duzu hemengo eskola adibidez mantenduko dela den moduan? Bueno, espero dut, eta horretan saiatzen gara lan egiten beti eskolak onak izaten, eta arazoa da ikasle kopurua. Hori da, eskola jarraituko du ikasleak badira. Eta inguruko beste eskoletako irakasleak eta ezagutzen dituzu? Bai, hori zorionez oso koordinazio ona izaten da. Hori, beste herri hauetan bakarrik ez du zentzurik, orduan saiatzen gara koordinazioa lortzen, metodologia edo lanak elkar trukatzen, ideiak elkarrekin trukatzen, gero eskola bakoitzan aurkupuru gutxi direnez, ekintzak ere elkarrekin egiten ditugu, kanpaldiak elkarrekin egiten ditugu, haien harremanak sendotzeko, eta horrela adibidez guk autobus bat ezin dugu alokatu. Hogei ikasle izan eta orduan elkartzen gara beste eskolekin eta aman komuneko proiektuak egiten dira. Beraz, elkarlana da zuen funtsa? Ezinbestekoa. Alde horretan eta beste arloetan ere. Eta iparraldeko herriekin baduzue nolabaiteko harremanik edo izan duzue? Izan dugu. Irakaskuntza munduan bai izan dugu, baina oso gauza puntualak. Normalean, Nafar gobernuak eta ez du horrelakorik bultzatzen. Orain, Luzaide eta Bertxaldeko eskola batekin hor proiektu bat badute, baina oso gutxi izan dira. Guk egin duguna izan da, noizbait, auritzen dagoen elkarte garaitzeko hasiko presidenteak edo, horren bidez lortu digute proiektuak beste Behorlegiko eta Irulegiko herriarekin, ez naiz oso ongi oroitzen, duela zenbait urtea izan zen, baina musika inguruan egin ditugu proiektuak elkarrekin. Eta hemengo aurrak egon diran, tangoak hemen, kantatzen, musikaren inguruan zenbait proiektu egin ditugu, baina oso gauza puntualak. Ez da normalean egiten diren gauza bat.
Egia erranez pena da, oso hurbil gaude, baina ez da izan haunitzetan, zenbait gauzetan bakarrik. Eta uste duzu harreman horiek sendotu beharko liratekela? Bai, polita izango zen. Egin ditugunean oso gauza polita eta berezia izan da. Beti hango euskera, hemengo euskera, eta nolabait zabaltzea. Osea, zabaltzea ikuspuntuak, ezagutzen, beste jende ezagutzea, beti oso... Eta proiektu hauekin adibidezuk ezagutu zenituen hango irakasleak? Bai, irakasle pare bat, baina erraten dizut, nolabait bazen ja proiektu bat ekartzen zigutena egina, gu parte hartzen genuen, baina ez da gauza bat guk lantzen genuena, osea gu prestatzen genuena. Orduan, bai, momentu zenbaitetan egon gara haiekin, baina ez da elkarlana egin. Ulertzen, ematen digute eta gu parte hartzen genuen horretan aurrekin. Eta ezagutzen duzu nolakoa den iparraldeko irakasleen egoera? Ea den desberdina hemengo? Ez, egia erran ez, oso gutxi. Badakiz zerbait desberdina, baina nik gehiago ezagutzen dut ikastolak eta ez dakit oso ofiziala eta egia erran ez. Baina hango herriak ere txikiak izan da? Bai, txikiak izan da eta badakit olako proiektu gure bezalakoak, baina ez dugu harremanak izan hainbeste ezagutzeko. Igual egon zarete beste zerbaitetan zentratutak, ez? Ez dakit zergatik. Guk ez dugu olakori bultzatu eta handik ere ez dakit. Eta uste duzu etorkizunean onuragarriak edo interesgarriak izango zirela harreman hauek sortzea? Noski. Eta lehen igual gehiago orain, begira alde batetik oso hurbil gaude, mugan oso hurbil gaude, baina orokorrean, igual abeltzainak eta orain gazteek saiatzen ari dira, igual harreman gehiago, baina orokorrean ez da harremana egia erranez. Lehen bai hartzainekin eta horrela, baina orain oso orokorrean gutxi, zoritxarrez. Eta gaztei buruz hitz egiten, suposatzen dut zuk hemen hainbeste urtez irakasle izan da, ezagutuko dituzula herriko gazte guztiak behintzat? Bai, herriko gazte guztiak pasatu dira nire gandik. Eta gero gertatzen dena da, herri hauetan ere bada, gauza bada, astean zehar dagoen populazioan, eta gero asteburuetan etortzen dena. Eta asteburuetan egia erranez, gurasoak hemengo dutena, hemengoak direnak, naiz eta hemen ez ikasi etortzen dira asteburu oro. Baina bai, ezagutzen dute, denak ez dira nire ikasleak izan, baina ezagutu herri txiki hauetan ezagutzen dugu. Eta uste duzu baloratzen dutela zuk egindako lana? Haunitz. Esaten dizute? Haunitz. Bai, kontatzen dut, orain ja, 20 urte dutenean eta hitz egiten dugu garai horietan, eta oso oroimen ona dute. Hitz egiten dute gure eskola, haiena bezala. Oso polita eta pozgarria. Bai. Jo, bazte ongi eta... Oso pozgarria. Unkitzen zara. Bai. Ezeko beduzu hortik ez jarraitzea. Unkitzen da, bai. Bale, eta orain gira bukatzeko, iparraldeko irakasleren bati, mezu edo galderaren bat bidaltzeko aukera izango bazenu, zer esango zen? Bueno, pues... Ez dakiz zer galdetuko niake, baina gustatuko litzaidake haiekin olako solasea, eta zer pentsatzen duten horiek ere, guri buruz gustatuko litzaidake, baina, solastuko nuke, ezagutzeko nuke, eta bai. Eta hori, zergatik ezaigu inoiz okurritu, edo saiatu, pentsatzen du, bakoitza bat duela nahiko duenarekin, eta bai. Eta, zergatik ez zaigu pizten olago horiek edo saio horiek egiteko harreman gehiago, baina, baina oraindik igual gara izan. Bai, ni jubilatuta nago, baina animatzen dut jende guztia hori egiteko, bai. Eskerrik asko, Nekane. Ez horregatik. Ni eskertzoi. Kaixo, Amaia? Egunon. Zer moduz? Ongi. Aurkeztuko duzu zure burua? Ni Amaia naiz, Auzperren bizi naiz duela 9 urte, eta andereñoa naiz auritzen ondoko horreko eskolan. Eta zure denbora librean txistularia ere, aztara? Txistularia ere naiz, Auzperriko txistu taldean jotzen dut, eta Auzperriko fanfarrean ere jotzen dut. Eta, gustatzen zait ere bai herriko ekintzetan parte hartzea gehienetan musika ekintzer ikusia dutenekin. Eta hemen badago musika eskola edo nola ikasten duzu musika? Hemen bada musika eskola zonaldean, Horreaga musika eskola, bertan herri honetako haur gehienak esango nuke
joaten dira, egiten dute lengoaia musikala eta aukeratzen duten instrumentua. Eta gero Auzperrin hori badira talde batzuk, musikarekin lotuta abesbatza, txistulari taldea, fanfarrea, eta orduan horria parte hartzen du nahi duenak. Abesbatza jende heldua aritzen da, fanfarrean nera deineko jendea, gazteak, eta txistulari taldean baitugu aurrak eta helduak. Beraz, esango zenuke hau dela herri bat, baduna kultura musikala. Bai, zaletasuna handia dago eta garrantzia handia du musikak gure egunerokoan eta gure batez ere jaialdietan eta ospakizunetan. Eta aurrek, esan duzu gehienek ikasten dutela musika zerbait, eta zein da gehien eskatzen duten instrumentua? Badago txistuarekin badago hemen zerbait, ohitura edo, bai, orduan txistulari asko daude aurren artean, eta gero beste batzuk ere aritzen dira pianoan eta perkusioan eta, baina egia da txistuarena dela demanda gehien duena. Eta zu noiz hasi zinen ikasten txistua? Ni hasi nintzen Iruñan ikastolan ikasten genuen, extraeskolar gisa, orduan 7-8 urtekin hasi nintzenan. Gero ibili nintzen pixkat musika eskolaren batean Iruñan, eta gero asteburutan eta hemen entzaiatzen hemengo taldearekin eta orain ja hemengoekin. Eta astean, nola antolatzen zarete? Etortzen da irakaslea eta... Ez dugu irakaslerik. Ez, orain ja badugu, hemen badago Begoña, dela txistu irakaslea dena musika eskolan, eta gero txistulari taldean berak egiten du pixka zuzendariaren papera, bai, orduan berarekin entzaiatzen dugu, baina ez da gure irakaslea. Bakoitza da, bere kabuz pixka bat entzaiatzen du etxean eta gero elkartzen gara elkarrekin jotzeko. Orduan, egia esan urtean zehar ez gara elkartzen horrela aldiro, baizik eta kontzerturen bat dugunean aurretik elkartzen gara. Adibidez, maiatzan ospatzen da Auzperrin musikaren eguna, orduan hortarako prestatzen dugu kontzertu bat, eta horretik 2 hilabete lehenago edo elkartzen gara, aukeratzen ditugu kanta batzuk, eta hori entzaiatzen dugu, edo festetarako kontzertua prestatu behar dugunean, baita ere udan zehar elkartzen gara, orain astean bitan elkartzen ari gara, entzaiatzeko kanta horiek. Eta kontzertu hauetan zenbat txistulari elkartzen zarete gutxi gara bera? Denetari dago, badago txikien taldea, aurrak, horiek nahiko txo direla, orduan horiek musika eskolan ibiltzen direnak, izango dira ez dakit 10 bat, eta helduak ere 10 bat biltzen gara. Batzuk joan besteak etorri, baina 10 bat izaten gara kontzertuetan. Eta hemen baduzue, erraldoien konpartxan ez, eta erraldoi bat dela txistulari bat. Badugu erraldoi bat, txuntxuneroa da, eta bera figura hori egin zen hemengo txistulari baten omenez. Silverio Villanueva izan zen Auzperrin lehenengo txuntxuneroa edo, lehenengo txistularia, eta esatzen dute, horren atzetik etorri zela beste guztiak, orduan hori omentzeko edo egin zen bere figura. Pertsonaia bat estimuan duzu. Bai, noski, bai. Eta badu ere berezitasun bat, ez? Kuriositate bat. Bai, badu kuriositate bat, fijatzen bat zaite bere erraldoiaren figuran, txistua jotzen ari da ezkerreko eskuarekin, eta tamborilla eskuinarekoarekin, eta hementxe ondoan badu zigarroa. Orduan esaten zuten erretzen zuela txistua jotzen zuen bitartean ere bai. Beraz, berari buruzko historioak jarraitzen du herrian. Bai, eta orain bere familiakoak ere hemen daude, eta txistularia da bere biloba, eta familia osoa. Eta horretaz gain, fanfarrean ere esan duzu jotzen duzula? Bai. Eta nola sortu zen fanfarrea? Fanfarrea sortu zen duela 25 urte edo, esango nuke ez nago ziur. Eta, herriko gazte batzuk elkartu ziren, pixkat animatzeko intentzioarekin, eta erosi zituzten instrumentuak eta ikasi zituzten instrumentuak musika eskolan, espreski fanfarrea osatzeko. Eta, gero gazte horiek pixkat helduago egin ziren, eta ez ziren elkartzen eta utzi zuten. Eta orduan, duela 2 urte, nire kuadrian ere, baten zigun pixkat pena, fanfarrea ez egotea, festetan eta pilo bat animatzen zuten. Eta horra esan genuen guazen gu ere, bai. Genituen kuadriako bila beste txaranga batzutan jotzen zutenak, beste pare bat musikari ikasketekin eta bar, eta animatu ginen. Hartu genuen bakoitzak instrumentu bat, aurretik zeuden horietakoak.
Eta ikasi genuen, bakoitzak bera ikasi zuen. Beraz, lehenago jotzen zutenek, hori da. pasa zizkizueten instrumentua. Bai, hori da. Eta partiturak ere, bat dituztela pila bat. Eta hor poliki bakoitzak ikasi zuen instrumentu bat, gure kabuz, pixkat musika dakitenen laguntzarekin, eta hor txegabiltza. Bueno, egiten dugu zerbait, animatzen dugu, eta ez gara. Eta zuek zenbat denbora daramaztu, fanfarrearekin, 3 urte, 3, bai. Eta nola erabakizten duten bakoitzak ze instrumentu hartu, nola izan zen hori? Denetarik izan zen, batek izan zuen, nik trompeta nire aita bezala. Beste batek, nire gustatuko litzaidake, hau. Beste batek, instrumentu ontarako behar da, bat oso handia da, likoia. Bueno, pizka gorputza duen bat, ez hola izan zen. Nik hau errexagoa dela eta ez dakidako oso handik. Eta ez dagoen konfliktorik hor? Ez asko. Eta zuk ze instrumentu hartu zenuen? Ba, ni saxoarekin hasi nintzen, pentsatzen nuen errexea zela txirular erantzekoa da. Eta gero utzi behar izan nuen ahotsaren asuntoen gati, eta orain bonboa jotzen dut. Eta lortu zenuen ikastea saxofoia zure kontu? Bueno, alako modutan, behar zenelako, bai. Zerbait. Eta orain bonboarekin? Orain bonboarekin, bai. Eta jotzen duzu askotan herritik edo? Bueno, jotzen dugu, hemen badago tradizioa edo ateratzeko urte zar gauean afal aurreko ratotxo horretan, hori jotzen dugu beti, errege gauean ere bai, gero festetan, udan, musikaren egunean, maiatzen, eta hori eta gero beste gauza bereziren bat baldin badago, ateratzen gara. Eta fanfarrearekin elkartzen zarete gehiago, ensaiatzeko, gara txistuekin bezala? Hasi ginen oso formal, eta orain ja gutxiago, baina, astean behin elkartzen saiatzen gara, igande goizetan, eta kontzertu bat, aktuazio bat dagoenean, saiatzen gara, behintzat aurreko astetan elkartzen bai. Eta noren saiatzen duzu, baduzu lokalen bat? Hemen konzejoaren egoitzan, goiko partia sabaia oso handia da, eta hor uzten digute saiatzeko, instrumentua gordetzeko eta bar. Eta baduzu asmoa jarraitzeko epe luzera? Ez dakit, orain hasi gara ja hau ere sartzen aurreko fanfarrekoak bezala, eta umeak eukitzen, eta ez dakitzen, eta lana, eta orduan, zailagoa da, baina, bai, oso gustora gabiltza, eta zailena da ensaiatzea. Gero ateratzeko momentuan gustora golkatzen da. Bai, ensaiatu beharra dago ere bai. Eta uste duzu, zu baino gazteagokoek jarraituko dutela? Zuek usten duzuenean? Ba, gustatuko litzaiguke, egia esan. Oraintxe bertan ez dugu ikusten, baina, bueno... Inoiz ez dizuete galdetu edo... Ez, baten bat badago, igual badakiena instrumentua jotzen edo kanpoan ikasi duena, baina ez dute inork ez du esan nahi, gustatuko litzaidake. Baina, nik espero dut baietz. Guk egin genuen bezala, beraiek ere animatzen. Gazte kuadrilla bat elkartzea, ez? Bai, espero dut baietz. Ze azkenean, gazte bezala, hemen bizitza nolakoa da? Zu etorri zinen Iruñatik, ez? Kriston aldaketa suposatzen dut, edo? Hemen hona etortzen nintzen asteburutan, orduan ja ezagutzen nuen egoera, baina aldaketa da. Eta egia esan, niretzat oso herri lasaia da, txikia, baina aukera asko dituzu, nahi izan ez gero, arratsaldero baduzu aukera musika eskolan abundatzeko adibidez, pilota eskolan ere ibiltzen dira aurrak eta gazteak elkartzen dira astean behin edo, Ero, zonaldeko emakumeen elkarteak antolatzen du pilates, yoga, zumba eta lako ikastaroak. Aukera badaude, orduan nik uste dut nahi baduzu jendearekin elkartzeko eta aukera badagoela. Nola suposatzen den herri txiki hauetan despoblazioaren asuntoa arazo bat dela, ez? Arazoa dela uste dut, baina, gogoak izan ez gero, nik uste dut ez daude errestasun asko, baina bilatu daiteke modua. Eta hemen Iruñetik ez gaude, urrun gaude, baina bada jendea egiten duena joan da etorri egunero lanera. Orduan pixkat nahi izan ez gero, nik uste egin daitekela. Eta beraz gazte bezala hemen bizitzea ongi dago. Bai, niretzat merezi du eguneko egunean ni etorri nintzen probatzera eta gelitu zen. Egia da lana dudala ere hemen, horrek ere asko laguntzen du. Baina, nik behintzat jende animatzen dut saiatzera behintzat bai. Eta orain bitzultzen musikari bezala? Bai. Baduzu nolabaiteko erlaziorik adibidez iparraldeko musikariren batekin? Ez dakit bankakoak edo? Ez, errazio zuzenarik ez dugu. Egia da txistularien taldean, ibili garela noizbait deitu digutela adibidez, bada elkarte bat mugari gabeko txuntxuneroak,
eta egiaz aurten egon ginen Baionan jotzen beraiekin. Han elkartzen ziren Euskal Herri guztiko txistulariak eta, baina bestelako harremanik ez dugu. Ez zarete ibili handik jotzen edo topaketaren bat. Halakorik ez. Eta uste duzu interesgarria izan? Nik uste interesgarria dela eta badakite egiz musika eskolan bai egiten dituztela halako topaketak edo topaketak bai garaziko txikiekin eta baina gehiago izaten da aurren arteko harremana bai. Orduan gazteen arteko harreman hori ez da... Ez behintzat musikarekin lotutakoa ez. Eta uste duzu elkarlanean igual egin daitekela zerbait? Noski, beti gainera iparraldekoekin elkartuz gero musikarekin badugu zeregina lotura bat, ez? Bai, nire oso afizio handia dute, oso interesgarria litzake bai. Eta orain bukatzeko mezu bat edo proposamen edo galderaren bat bidaltzeko aukera izan da, iparraldeko adibidez musikariren bati, zer esango zenioke? Nik baditut kuriositate bat. Adibidez, beti komentatzen duguan asko kantatzen dutela, eta oso ongi. Orduan, jakin nahi nuke nola egiten duten hori, nola lortzen duten, hemen egia da herrian jende asko parte hartzen duela musikako gauzetan, baina beste batzuk ez dute zer ikusirik musikarekin. Eta nik uste dut hango herrietan, herri osoa dagoela... Guztiek abesten dutela. Dagoela sartuta alako afizio horretan. Bale, eskerrik asko gurekin egotearen. Bai, esker. Egunon? Egunon, maizuri ere. Ire buru horrezen handikuk? Ni Pampi zentu emagi nauk, landi barre behaz hemen niretzat Nafarro osoko, behe Nafarroa batzentzako, behe Nafarroko behaz erri bat, hemen laborari, 300 biztanle diren dituen bez landi barre erriuntako biztanle bat. Hemen laborari, nire semiaikin laborantza dainuk baserri eguntan, ekoizten ditiagu oilaskoak, ekologikoak, eta ere eskoaltxerriak, eta araintxe ere ardi burubeltzak, eta sagar jusa edo sukoa egiten diago sagarra baititugu. Ados, laborari izanez gain, zira ere ELB sindikateko idazkari nagusia. ELB sindikata lehenik orkesten aldi guzu, zer den? Bai, ELB sindikata sortu zen 1982an, ordu arte sindikatu bakarra zen Estado Frantsesean, FNSOA sindikatu koskor hori zen. Baziren hemen, bazen hala ere hemen nahikundea sindikalismoa garatzeko edo baitzen beharra. Ikusten behitzen jadanik nekazaritza ari zituela bi norabidea zen, bazen jende bat laborantza, ordu arte zen laborantza iraunko hori, betidanik ezagutu den laborantza familia hori segurtatu edo salbatu nahi zuena, eta bazen ere beste laborari multzo batzu aldiz, agroindustriaren zerbitzuko nahi zuten laborantza bat garatu nahi zutenak bat zen agroindustriaren mutila eta beste aldiz ez behar ginola erabakitzeko autonomia txiki, funtzionatzeko autonomia ere txiki baserrietan, gehiegi dependentzia sortu gabe gure furnitzaileetarik eta lagi-lagia eman da, hori ziren, eta bi bide hartu dira, eta ikusi da, etzela sindikatu bakar batean funtzionatzenean, eta largoita batian, orduko frantses lehendakariak Mitterrand baimenduz zituen, sindikatu bat baino gehiago izaitia, eta orduan sortu zen hemen ELB, eta ELB afiliatu da gero Konfederazioan Peizaneri, hori Estado mailan ezagutzen den sindikatari. Eta baditugu gutxi gora bera 600 kide badira ELB-en. Jakin ELB dela kostaldean nekazaritza edo laborantza ari dela ahultzen. Hemen behe Nafarroan azkar dela, Sibiruan ere, oraindik, eta badela gure indarra mendialdeko laborantza dela, parte gehienetan, bada zelaia ere Orramikuze eta aldean,
baina hala ere abeltzaingotik eta bizi den nekazaritza bat dela. Lau sohmarka badira, gu pentsatu dugu sindikatu bezala, gure indarra zela, gure ahultasuna dirudien hori mendialdea eta patajata, baina hori gure indarra izaiten altzela. Ez ginola kompetitzen beste Frantziako soko batzutako edo Brasileko edo Argentinako abeltzain batekin edo gure indarra bilatu behar ginola hemen, eta bez hortarik edu da sohmarkak sortzea, gure berezitasuna izatea kalitatea, ez kantitatea, kalitateari buruz joaitea, ezaugarri azkar batzuekin, kalitatea lantzea eta kalitate horrek kalitatezko mozkin horiek ez esportatzea beste noapait, hemen bertan eskolegia badira iparalde hartzen badimagara 3.000 biztanle, eskolegia hartzen bada 3 milioi eta bada hemen berian jende hainitz hasteko behaz komplementario izaiten, elgarren osagarri izaiten algira, laborantzako mundu horrek behar du hiriko hainbat jende hasi edo elikadura fornitu, eta behaz bada posibilitatea, hortako ere gure lan politikoa izan da laborantza bere isolamendutik edo gerotak gutiago gira, gerotak gutiago pisatzen dugu ere politikoki eta gizarte, jendarte mailan, eta behar zela zubiak sortu. Pentsatzen gure hiritarren eskaera eta gure eskaerak bat egiten aldutela, guk ekoizpen sano batzu eta gure biziraupena segurtatzea, eta gure biziraupena segurtatzea mozkin sano batzu eskainiz, eta badugu ondoan 3 milioi edo 2 milioi eta erdi jende ere zerbaiten behar daudenak, eta gaurko atan sozietale da hori jendeak itxoiten du edo kalitatezko zerbait haragiaren esenpiak hartuz, badakigu hori tendentzia hartzu dira, gerota gutiago haragi janen dela, baina gerota hobeagoa edo ona nahi du jendeak, eta behaz gutiago beha ona, eta hori gure autua estrategikoa hori da hemen ez da egin behar kantitatea, egin behar guti beha ona, eta ongi egina, eta saldu behar dugu gure mozkina, gure mozkinaren mitartez, ere gure hurbiltasuna, hemengo gure mozkinaren gibilian den kultura bat, gure bizitzeko moldea, gure konfiantza bat, eta hortan ari gira, gure lana, helme lana hori da ere. Individualki laboraria laguntzea, behar delarik, badira kasu partikularrak, eta ere orokorrean, kolektiboki, berriki ezagutzen duzu bezala hemen AAT-ekin edo ardi sailen egin diren eta borroketan kolektiboa dira batzu eta hor bietan egira laboraria individualki edo laborari bultzo hori. Horren laguntzeko, laborarien laguntzeko eta hola, zen nolako aurrekontua bada ELB-en eta zenbat langile nola antolatuak ziste? Aurrekontua, 3 langile baditugu, orain ez dut zehatz gogoan somaden aurrekontua, baina 3 langile baditugu, gure laborari guziek beren kota edo urte saria pagatzen du, baina hori ez da nahikoa. Eta horren ondon badugu azken ospasei urteotan Baionako pestetan egiten dugu txosna edo ez, ostatu handi bat Baiona erdian, eta hor saltzen ditugu hori da ere alde batetik diru bat ateratzeko moldea. Gure mozkinekin, hemengo mozkinekin, Baiona erdian, Baionako pesta handi horietan saltzen ditugu, eta hortaik diru bat atzen dugu, eta ere berdemoran da politikoki kakotxen artean da molde bat ere baserritarrak edo laborariak Baiona erdian ezartzea eta aktore ezartzea beren mozkinen, erraiten nuen gure mozkin, gure kultura horren adierazle edo saltzaile kakotxen artean, eta hortarik ere diru desente ateratzen dugu, poliki, eta horrek behaz kotu laborarien urtesariak, eta antik ateratzen den diru horrek du iten 3 langile pagatzen ditugula, eta gero ere izaiten aldiren beste fresak, eta batzutan bari badu aski ere beste sektorea zuri laguntza emaiten dugula.
Gai azalatzeko, Nafarroa garaia ezagutzen zu? Pixka bat, bai, Nafartarra zela, nahi diat, nire herrialdea baita. Eta Ultzama? Ultzama da anekdota bezala, edo Ultzama ezautzen dut, dela ni 56 urte ditut, eta duela pentsatzen dut 40 urte, egon nintzen hemengo nekazaritzako, laborantzako eskola batean nintzen, eta espainola hobetzeko igorri gintuzten, gure klasea, Nafarroan bajeatu izan zen, eta ni gerendien, Ultzamako gerendien herrian nintzen, Pikabea familian, eta bez entzuten magaituzte, Pikabea familiari agur bero bat, eta duela 40 urte izan dutan hango egonaldia, ez dut oraindik bizirik dut eta oroitzapen bizi goxuekin. Eta ezagutu nuen, espainola ez dakit hainitz ikasi nuenez, baina gutxienez ikasi nuen edo hango laborarien bizimodua, hango ere gazten eta hango gaztekin da atera nintzen, eta Iruñan, nik uste lehen aldiko izan nintzen Iruñan hango gaztekin, eta biziki oroitzapen hona ditut, gerendiaineko egonaldiaz. Eta geroztik, harremanik ez? Ez, behar bai, San Fermin batzutan seme bat ikusi nuela, benen eni segur zointzen eta eni segur bai, behar nuke joan berriz gerendiainat eta Pikabea familiarin bisitatzerat. Eta behar ba, orain gogoa piztiaikin motivatu behar nuke. Eta bukatzeko, mezu bat nahi bali moguzu pasarazi hango erritarreri edo norbaiteri bereziki nahi baguzu edo... Ez, kurutzatu behar dela. Ni pentsatzen zinez bizitzen dut Nafarroa nire herrialdea bezala, nire eremu berezi bezala, ni angustora niz, eta kurutzatu behar dela, ni joan nintzenean, horrek kurutzatzeak egiten ditu ere jendea ezagutzeak, aberastasun bat da, eta gure herria ere lehenik horta ikasten da, beharkidatuaketak, kulturalak, ekonomikoak, humanoak, jendeak du ere lehenik uste dut hori dela, jendearen bitartez, elgar ezagutzearen bitartez direla sortzen beste guziak, eta ikusarte, agian laster arte gerendiain. Mil esker. Kaixo, Mari. Kaixo. Para, hemengo liburutegiko arduraduna, ez? Bai. Eta zer egiten duzu? Normalean hemen nago liburutegian, justu udan goizez lan egiten dut, baina, urtean zehar arratsaldez lan egiten dugu liburutegietan. Eta hori ni gainera liburuen banaketak egiten dut astero, hemen Pirineoan. Eta zein zerbitzu eskaintzen dituzue? Normalean denetatik, bai maileguak, hori liburuen eta DVD-en aldizkariak eta hori maileguak, baina ere egiten dugu jarduera batzuk. Adibidez? Orain justo proiektu batean daude eta da bazen behin batean 8 liburutegiak eta da proiektu bat beste 8 liburutegiekin eta da ipuinak eta garapen, ez dakit nola esaten da ezkaraz. Objetivos de desarrollo sostenible-rekin lotura batzuk. Eta zenbat denbora daramazu hemen lanean? Hemen 6 urte, justu bete ditut. Baina lehenagotik liburutegia ja bazegoen, ez? Auzperrin. Bai, Auzperrin orain dela ez dakit 20 edo 30 urte ditu liburutegia. Eta ni ere lehen beste liburutegietan lan egin nuen. Eta zenbat jende etortzen da, gutxi gora bera? Hau da, hori, hilabeten arabera aldatzen da pila bat. Normalean udan poblazioa igo da eta ere erabiltzaileak igotzen dira. Gainera,
denbora gehiago ditu. Denbora libre gehiago. Bai, dute eta hori, azkenean, hori, pues, baina ere liburutegi oso txikia dela. Eta, pues, hori, pues, azkenean, pues, hori, pues, ez dago lekurik. Jende gehiagirentzat, Hori, jende gehiagirentzat. Baina, bueno, iaz, uste dut, iaian 5.000 erabiltzaile. Urte osoan zehar. Hori, urte osoan zehar pasatzen ziren. Eta etortzen den jendea nolakoa da? Ze, adin desberdinetakoak eta baiara osotik datoz, ala... Bai, normalean, hori, pues... Aurrak, helduak, gazteak, denetariko? Bai, denetarik. Eta gero, bueno, ez bakarrik baiar hauetan, baizik eta lau baiar ditu, pues hori, pues zerbitzu emateko. Eta horretaz gain, liburutegi honetan ere baduzue berezitasun bat, ez? Dela, nola ditzen da, liburutegi ibiltaria? Bai, hori, liburutegi da, gure liburutegia da, liburutegi ibiltarien bakarra, Nafarroan. Eta hori, estatuan da, bakarra, etxe banaketa egiten duela. Eta nola funtzionatzen du horrek? Astero, pues, liburutegitik joaten naiz, eta, pues hori, 4 rutak desberdinak egiten ditut. Inguruko herrietatik, ez? Bai, hori, pues, eta, bueno, astero bat egiten dut, eta banoa, pues, nire biblionetarekin, hori, pues, herri-zerri etxez. Liburuak banatzen, eta igual beraiek baten bat etxean badute ere berriz jasotzen, ez? Bai, hori da. Eta ez bakarrik etxeetan, baizik eta ere, pues, hori, pues, eskolan eta institutuan, ere banoa errora, adibidez, agure erresidentziara, eta, bueno, bai. Eta zenbat jende baliatzen da liburutegi biltari honetaz? Gutxi gora bera, 300 txartela ditu. Baina, adibidez, eskola, Luzaideko eskola badut txartel bat, baina 30 erabiltzaile ditu. Beraz, 300 baina gehiago. Hori da. Eta nola eskatzen dizute ezakitze liburu nahi duten edo nola egiten duzue hori trukaketa hori? Bai, normalean, astean zehar prestatzen ari naiz hori, banaketak, kutxak eta biblioneta, eta, eskaerak ere biltzen ditut, batzuetan hori, telefonoz, edo e-mail bidez, edo aurreko banaketan... Hori, banaketan izan da, ni apuntatzen dut, beste hilabetera, hau eta hau. Eta uste duzu, gustatzen zaizu zerbitzu hau eskaintzea? Bai. Nafarroan bakarra izan da berezia bezala, ez? Bai, oso berezia da, eta gainera, hau da, nire gustukoena, liburutegiko zerbitzu gustukoena, eta harentzat da gehien... Gehien eskertzen dutena, igual, erabiltzaileek. Hori da, bai. Zerbitzu hau izatea. Hori da. Eta zergatik uste duzu beste Nafarroan ez dagoela gehiago halakorik? Hemengoa, ja, 20 urte darama, eta, ezke da oso leku berezia, orografia eta nola zegoen herriak eta hori, hau da, oso berezia eta errezagoa da pertsona bat mugitzea, ala... Eta ez beste guztiak. Hori, beste guztiak. Hori, hemen udan, bai, da normala, baina neguan, eta gainera ez dago transporte publikoa, eta oso zaila da mugitzea. Eta zerbitzu hau sortu zenean, zer izan zen, herritarrek eskatuta edo liburutegitik edo udaletik indartuta? Aurreko liburu zaina, Martin Zaragoeta,
ba, hori, nabaratzen zuen, ba, oso zaila zela, hori, pues, irakurketa hurbiltzea, no? Eta, pues, hori, normalean, badago hori baserri oso pues, deskonektatua eta hori, eta nola ailegatzea pues, hori zaila zen. Eta bera antolatu zuen proiektua, eta bueno, azkenean lortu zuen pues, beste pues, dirua eta... Nafar gobernutik. Bueno, Nafar gobernutik, Europatik ere bai. Europatik ere. Bai, eta gero, pues, bera bai egin zuen proiektua, eta bueno, baimena, eta hori, eta bueno, azkenean... Beraz izan zen bere iniziatiba bat? Bai, hau zen proiektoren aita. Bai, bueno, ni hau... Eta momentuz, etorkizunean jarraitzeko asmoarekin. Bai, bai. Oso ongi funtzionatzen duelako, ez? Bai, bueno, hasi zen txikia, pues, erroi baren, eta gero, pues, ja... pues, ahonditzen da. Eta, bueno, pues, hori, pues, orain ja AEFkoara ere ailegatzen gara, eta hori Artzibar, eta gero, bueno, Luzaidera, Arnegira, eta, bueno, pizkanaka ahonditzen ari da. Eta mugaz bestaldeko herriekin, bueno, edo liburutegiekin, liburuzainekin, baduzue nolabaiteko harremanik? Ba, justo, hori, pues, hilabete honetan, Aznabirekin, Aznabi da Nafarroako liburuzainen elkartea, eta justo egin genuen enkuentro bat, Nafarroako liburutegian, ni nintzen egon, ezin nuen, baina bai kontatu ziguten oso ongi interesgarria zen, bai, eta hori, desberdina da gure lana, bueno, denak liburuzainak gara, baina badago... Desberdintasunak badaude. Hori, azkenean, eta, bueno, baina oso ongi dago, hori, azkenean harremanak egitea, eta sinergiak sortzea ere bai, eta, bueno... Eta hilabete honetako topaketa hau, edo, izan da egin den lehenengoa? Edo lehenago egon dira? Hau izan da lehenengoa? Bai, izan da lehenengoa. Bai, bueno, gero, liburuzainak beti, joaten gara leku batera, beti joanen gara liburutegira, ikustera nolako ikustera, eta bai badago batzuk harremanak ditugu beste batekin. Ni adibidez, Garaziko liburuzainarekin harreman txikia du, baina bai ditu. Eta kontatzen dizkizun gauzekin, ausartuko zinateke konparaketa bat egitera? Hemengo eta hango desberdintasunen artean? Bueno, bai, hemengoa liburuzainak lotuak gara Nafarroako gobernurekin. Bai, hori dena kontratuak eta hori nola egiten dugu zerbitzuen eta sarean gure lana. Baina iparraldekoak normalean udaletxetik dator eta haren kontratuak eta ere eta haren liburutegiak ere hori, dira municipalak. Eta, bueno, azkenean lan egiteko nire ustez zailagoa dela. Han diozu. Bai, Ze beti igual daude udalaren menpe, ez? Eta orduan alkatea aldatzean edo aldaketak egon daitezke. Hori da. Gurea da lana... Egonkorragoa, igual. Bai, baina haren lana da hori, ez da hain finkoa eta, bueno, bai, zailagoa da nire ustez. Eta adibidez, bankako liburutegia edo ezagutzen duzu? Ni ez, ni justa ez. Uste dut, hori, hurbilagoa da Garazikoa, eta gero ez dakit non dago bestea. Gehiago ez dituzu ezagutzen. Bueno, Donibane Lohizune badago bat, eta, bueno, Baionan baina hori, hemengoa, ezke uste dut, ez dela.
Ez dago? Ez dagoela... Bai. Eta gustatuko litzaizuke harreman gehiago izatea iparraldeko liburuzainekin? Bai, noski gainera. Ni adibidez, nire lanan, ziurazki dago gauza parekoa edo haiekin, Riberakoa baino. Eta igual elkarlanean ere proiekturen bat egin daiteke zuen artean? Bai, oso interesgarria. Litzateke. Bai. Eta bukatzeko, mezuren bat bidaltzeko aukera bazenu, iparraldeko liburuzainen bati, zer esango zenioke? Edo galderaren bat edo izango zenuke? Ni nire beste elkarkideekin, hori, eguna harretan, ni galdera bat eman nien. Baina ez zinen, joan ez zinen topaketa honetan bidali zenuen galdera bat. Galdera bat. Eta nire galdera zen, zergatik ez dugu elkartuko iparraldean. Beraz hori da zuri gustatuko litzaizuken, ez? Beste egun batean, egiten behar dugu elkartea. Hemen gertua iparralden. Jo, ea posible den, eta eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Egunon? Egunon? Zure buru aurkezten aldi gozo? Maialen hain iztaja. 25 urte ditut, eta Donioan egarazin biziniz. Ados, hemen elkarte batean zira, aurkezten aldi gozu hiruak bat elkartea? Bai, hiruak bat elkarteak beraz aurten eramaiten du hiru zitsun ikusgarria. Elkarte hori aspaldikoa da, 70 urtean deia sortu zen, eta egitarrak biltzen zituen dantza, antzerki eta kultura arloko proiektu batzuen inguruan. Eta hor dela bizpairu urte berriz piztu zen Gamarteain izat Alakajako egien arteko dinamika bat, eta gogoak bat ziren, beraz zerbaiten muntatzeko elgarrekin. Behen hasi zen, jondoni joaneko suak antolatuz, sagarnotegi afari bat, eta hortik hasi gira dantza eta antzerki eta ilek batzuk antolatzen. Eta azkenean ikusgarri bat muntatzen dugu, Agorrilunda juntan emanen duguna. Hiru zitsun, beraz, eta hortan bagira 130 bat parte hartzaile. Eta beraz ikusgarri horrek nahasten ditu antzerki dantza eta kantu, eta ara. Ados, ikusgarria zertaz doa eta elkartea, beraz hor berriz muntatu da ikusgarri horren egiteko bakarrik? Bai, mementoko hori da, gero ikusgarriak eman eta behar bada emeiak izanen direla besegitzeko elgarrekin gauza batzuen sortzen. Hori ageriko, baina mementoko kristain dinamika piztu da hiru herriko jenden artean, eta biziki positiboa da. Ados, eta zertaz doa ikusgarria? Zer nahi duzu? Zertaz ari da ikusgarria? Ordean, berez oinahia hartua da historikoan, hiru egiak mementoko independenteak gira, eta garaian izan zen fusio baten ideia, hiru egien artean, eta pojot egin zuen garaian, eta beraz idazleak hartu du historiko hori, behiz batzeko ideia horren inguruan zerbaiten sortzeko. Ados. Bai, alde batetik badira ahazoin politikoak, eta gero bada EGK baten ahazoina ere bai. Bada EGK bat hemen Lakaja eta Gamarte artean, eta erdi magikoa dena, eta horren ingurian ere ur sindikatak busti zituen jende batzu, eta pojot egin zuen ere horren inguruan, eta beraz urak badu presentzia handia ere gure ikusgarrian. Ados, ikusgarria pasatua da hor, baina ezakit, behar Ultzamako jendeek gomitatzen zaituzte ikusgarri horren egitera, eta justuki Ultzama ezagutzen duzu? Ez baita ezpada, jakin dut nun kokatua zen, baina enuen txekuran entzuna eta eniz izana ere ez. Ados, eta nahi zinuke hango jendeekin harreman bat sortu, eta ara bada nolakoa eta nola egin dezakezu hori edo?
Bistan da, gero ibiltzen gira, Nafarroan, baina hemendik Baztan edo Ojeaga alderat joanez, baina egia da justu ara joanez, lagunekin, asteburu pasaz, eta haiek ere berdin ongi etorriak dira inizarat. Hala, nahi bauzu mezu bat pasarazian go jendeeri? Penaz baitute ikusgarria ikusi, baina aukera polita izanen zen pesta iteko elgarrekin. Pentsatzen pesta estakuru polita dela ere jende hain elgar ezaguta azteko eta jemanen sortzeko epe luzean. Mil esker. Zuri. Ezagutzen duzu Nafarroa? Zertxo bait pasata, bez. Nahi nuken bezala ez. Gutxi gora bera, tarteka ju naiz, baina ez asko. Eta banka herria? Ez, banka herria ez. Ez dut ezagutzen. Eta ezagutu gabe nolakoa imaginatzen duzu dela herria eta hango jendea? Ez dakit, iparraldeko herriak bezala oso politak, txikiak, eta xarmangarria, dakit. Banka herria, hola esan da, dela herriska bat, herri txiki bat, biztanle gutxi dauzkana, eta nahiko familiarra, biztanle gutxiko herri txiki bat. Nahiko hotza, esango nuke, ez dakitzea, Eta hango jendea nolakoa uste duzu dela? Jende irekia, herri txikia izanik eta jende irekia izango litzakela imaginatzen. Jatorra ere, parraldeko jendea ezagutzen dudana hemen mugaz bestaldean jatorrak dira, orduan imaginatzen dut ere. Denetarik egongo da, baina... Eta gustatuko litzaizuke harreman gehiago izatea hango jendearekin? Bankako jendearekin? Ez dakit, beti aberasgarria da jendea ezagutzea, orduan, bai. Bai. Hortarako zer egin beharko lukete, haiek ona etorri, ala zu ere prest egongo zinateke joateko? Bitakon bat, gu ara joan, beraik ana etorri, zein gauza balioko luke bai. Edo biak batera zerbait egiteko, edo mugan zerbait egin, edo bien arteko zerbait izan beharko luke. Eta uste duzu mugaren alde hontan bizitzak badituela abantaiak, konparatuta han bizitzearekin? Nik uste denetarik egongo dela. Alde batet, segun ze gauzetan, egon garen bezala egiten abeltzainek eta badute han estasun gehiago hemen baino. Pero hemen gauzak merkeagoak dira baino, hangarestia da dena. Soldata ere alakoa da ere, ez? Baditu bere alde honak eta bere txarrak. Abantaia eta desabantaiak, mugan alde honetan bizitzeak, nik uste ez duela horren beste afektatzen, bai estatu diferente idealako taula, baina hemen nik uste nahiko, berako zonatik ezberdinak gehatzea gala, orduan abantaia hori izango litzake, pixkat, nahiz eta estatu diferentik izan, bizimodu estilo antzeko izango litzakela, baina hoxe. Eta bukatzeko nola gonbidatuko zenuke bankako jendea, ona etortzera eta etortzen badira ze plan proposatuko zenieke hemen egiteko? Ona etorriezko, ez da hemen ez dago gauza handika, baina izango litzake, odiez aurreikin kirol jokok prestatzea edola, edo bestela mendi bilaldiak, edo hemen mendiaz aparte gauza gutxi. Ez dakit, adibidez badakit, Urepelekoak eta hemengoak egingo dute, ospatzen dutela soro gaingo festak eta egiten dituztela elkarlanean jartzen dira harremanetan gazteria eta egiten dute soro gaingo festak. Muga bi aldeak elkartuz horrelako zerbait, ez dakit. Nafarroa garaia ezagutzen zu? Piskat, hemen ondoko herri horiek. Pixka bat, dudarik gabe. Uste duzu hango jendearen ezagutzeko gogoa bazinuke edo? Zendako ez, jaio inez edo handik pasatzen balin bagira, zendako ez. Zertako ez, biztan dena? Zendako ez. Gu, ibiltzen gituk talde bat hor, guazen ataldea, mendian, asteleen gutziz ibiltzen ginenak, eta ibiltzen gituk eskualdeetan, eta ezagutu, dudarik gabe. Eta justuki nola egiten da hango jendeekin harremanak sortzeko edo handik pasa behar da? Handik pasa behar da edo hautatu behar da asteburu bat edo han pasatzea edo ostatu batean joaitian eta hango jendeekin mintzatzea.
Ez dakit, behar ba hango besta denborana joanez, edo ez dakit, ikaste buru batzuan pastuz, kurri biliz, ezagutzen ez dela izan hilduk, baina elkarte zomait balimada, eta elkarten artean, pentsatzen diatu berena hori litakeela, elkarteen arteko ahemanak. Hemen guk egia, guai badia guk somait urte untan, aspaldiska baduk hiruak bat taldia. Hemen gamartea iniza eta lakajeren artean, bazena talde hori, elkarte hori, eta guai behaz. Egun hauetan harrapiztu duk, behiz piztu duk, gure ikusgarriaren egiteko. Eta zendako ez, balima dira, posibilitatea balima da ania dauz nuko. Eta hango jendeak egunera etortzeko ere, ze erraitean edo zen mezu pasarazten altzinuke motibatzeko? Berdin diten aldira gure ikusterat, hemen asteburuntan gainetik bada zer nahi gauza, bena bestenez urte guzian diten aldira, eta jendeak atsemanen duzte hemen bide bazterretan, etxetan mintzatzeko, eta harremanen hasteko berba. Hemen ongi bizi garela, behaz ditzen aldira guztian, badirela lo egiteko tokiak, jit, hotel batzu, ongi jaten dela, ongi besta egiten dela hemen, eta guztian ditzen aldira, gero hizkuntza bera dugu, behaz lasaitzen ditu harremanak horrek ere. Gure ikusterat ditzen aldirela, baina jadanik untzama somat bizitzale bada untzaman. Mila seiuna. Ula. Jadanik gu hemen herri tipiak dituk, hiru herrien artean somat gira, lau bosteun biztanle, ordeon, baina ez duk, dudarik, guretako enetako hasteko, ez litakek dudarik, elgar mintzatzea, elgar guztia, nafartarrak dituk, gure, nafarroan izanik ere. Auzperrin ere amaitu dugu, beraz, hau izan da guztia gaurkoz. Mila esker hor egoteagatik eta hurrengo saiora arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.